Maiatzaren bukaerarako, 27rako indarrean egongo da. Galdera ohiko bat izaten da ordonantzaren betearaztea nola burutuko den. Lan horretan noski udaltzainak egongo dira, beraiekin programazio edo bat egingo da, eta saiatuko gara beti ere ordonantza ahalik eta puntu gehienetan betearazten. Txakurrak eta legediak behartzen duela txakurra beti lotuta joan behar duela kaletik. Honek egiten duena da baimendu eta argi utzi hainbat tokietan eta hainbat ordutegietan txakur horiek aske ibili daitezkeela. Zu kaletik ibili zaitezke nahi ezun orduan zure txakurrarekin, baina gune hauetatik kanpo eta zehaztutako ordutegietatik kanpo ere ibili zaitezke, baina txakurrak lotuta joan behar du. Orduan, gune berdeetan, 7 gune horietan, librea izango da 24 ordutan txakurra aske ibiltzea. Beti ere jabearen ardurapean. Badaude beste 12 gune urdinak direnak, edo urdina bezala ezarri direla. Hauen berezitasuna da, zuk txakurra aske izan dezakezula ordutegi baten barruan, eta ordutegi hori arratsaldeko 6-etatik goizeko 11-etara izango da. Eta badago gune bat, 20a, Askatasunaren parkea dena, eta gune honek bi ordutegi izango ditu, bat udako ordutegia eta bestea neguko ordutegia, eta udako ordutegia gaueko 11-etatik 10-etara izango da, eta negukoa gaueko 9-etatik goizeko 10-etara. Eta gero badaude 3 gune, nun debekatua egongo den txakurra belarguneetan egotea. Hau da, belarguneetan txakurra ezin da egon ezazke, ez da ere lotuta, baina bai bertan dauden bideetatik edo esan dezakegun zementutik edo espaloietatik pasa ahal izango da. Gune horiek izango dira parke botanikoa, Piraten parkea edo ezagutzen dena eta ondoan dagoen jolasen belargune hori, eta Tximistarreta parkea.